Patxo Larrinoa naiz eta Unamuno BH Institutuan ari naiz irakasle. Bai, oso garrantzitsua da umeek hasiera batetik jaio barri hizkuntzarekin harremana izatea. Umeek berehala identifikatzen dituzte hizkuntzako elementu batzuk. Soinuak esaterako, noberan hizkuntzan, repertorio fonologiko bai esan dezagun, soinuak oso harin identifikatzen dituzte eta 10 hilabeterako ja egitura hori badaukate. Identifikatzeak zer dakar besteak bazterrean uztea. Orduan, berehala ikasten dute eta berehala murgildu behar dira hizkuntza. Ikasten dugunean dakigunetik ikasten dugu, ezta? Eta familiak nondik abiatzen dira eta hemen ingurune erdaldunetan oso kezka orokor badago, ezta? Gurasoek zer esaten digute, gu erdaldunak gara eta ezin diegu lagundu. Guraso horiei gauza bat onartu behar zaie. Irakas hizkuntza edo hizkuntza behikularra ezagutzea edo ezagutzea ez da gauza bera. Bai, horrek ez du esan nahi laguntzerik ez dagoenik, laguntza handia eman dezake. Euskara ona dela sinesten badugu, familia horren motivazioa izango. Motivazioak bere sortuko du jarrera ona. Eta jokaera edo ekintzak jarrera on horretatik sortuko dira. Motivazioa badago, familia hori badago zerbait egiteko. Euskara ona da, ona izango da gure etorkizunerako. Zer egingo dugu? Familia horri baliabideak eman behar zaizkio. Eta eman behar zaino lehenengo baliabidea babesa da. Elkarrekin egingo dugu lan, da denon artean lortuko dugu. Eta gero, baliabidetan material oso daukagu, kuku daukagu hor, eta gero, familia bakoitzari bere pautak eman behar zaizkio. Hor ondo ezagutu behar da, zein da euren errealitatea, ze distantzia dauen haien eta euskararen artean. Egunero hitz egin dezakete haien seme-alabekin da galdetu. Zer ikasi duzu euskaraz? Erakutsiko dizkidazu niri 2 hitz liburutegira umeekin joan. Euskarazko ipuinak hartu eta irakurri. Jakinez arren, irakurri. Hori guzti hori umeak edango du apurka-apurka. Bai, gero, sarritan uzten ditu ardura guztiak eskolaren esku. Eskolak asko egingo du, gehiago egin beharko luke ados, baina dena ezin du egin, ez hemen ezin on. Kontutan hartu adibidez, ikasle batek ez ematen duen denboraren 15% baino ez du ematen eskolan. Gainontzeko kanpoan ematen du, hor dago familia, hor dago aisialdia, hor dago sozializazioa orokorrean. Eta hor ere sinergiak lortu behar ditu eta denon artean lan egin. Beraz, aurrera eta eman etxekoi euskararen giltza.